Hitzaren ekarpena oso ona izan da. Normalian hedabide gehienak ematen dizkigute munduan gertatzen dian gatazka handien berri eta baina hitza beti izan da egunerokotasunean bertako kontuak zabaldu dizkigunak eta gaine euskeraz, ezta? Eta nire ustez hori izan da oso tresna egokia komunitate bat indartzeko Pasaian, ez? Azkenian hitzak jakinarazi digu askotan gauza txikien handitasuna. Bestela ez ginateke enteratuko, edo nekez. Eta hori importantea da. Gero albagolari jakina gauza bera, ez? Oso lagungarria izan da hitza, guk egunero egiten dugunaren lana helarazten inguruan. Eta hori importantia da, ezta? Segur komunitate horren zati gera baita ere. Orduan ekarpena oso ona, orduan opaldizkizuet beste milaka ale. Egia esan, sentitzetena da, beti izan zaituztegula onduan. Ez da noiztik, baina ematen du gure hasieratik, ezta? Guk Pasaian 26 urte daramazkigu. Orduan ez dakit hasieratik, baina urte desentian hor egontzeate. Harremana gertukoa, oraingoa bezala, erresa, oso ona. Orduan eta gainera jende asko izan zeate bidean, ezta? Eta agurtzen gera eta ikuste ditugu kalean eta jende gertukoa. Hitzak eman dit bertakotasunaren perspektiba. Askotan ni personalki nire munduan bizi naiz. Eta gaina joera handia dakat hortarako. Eta horre gogoraztea, hemen gertatzen diala ondoko abenturak, batzutan danak ez dira izango handienak, baina abentura polita gaude. Baita ere hitzak eman diguna izan da informazio praktikoa asko, baita ere informazio humanista, gauza txikien handitasuna, orduan eskertzen da hitza hor onduan egotea.